Eta kontuz, azken belaunaldiko mugikorrekin, batez ere gidatzen ari zaretenean, adituen arabera istripu mota berri bat dago. WhatsApparen istripua hain zuzen. Bilbon gora egin dute autoistripu mota hauek eta batez ere 18 eta 30 urte arteko gazteek sufritze dituzte. Lesioen larritasuna hori egia da, txikiagoa da, baina datuak keskagarria dira edonolare. Akaso ezin dugu itxaron autoa gelditu arte WhatsAppei erantzuteko? Trailer for sale or rent. Rooms to let 50 cents. No phone, no pool, no pets. Ain't got no cigarettes. But 2 hours of pushing broom buys Hauxe, jakina errekreazio bat baina errealitatetik horren urruti ez dago. Bilbok atera duen estatistika baten arabera, hirian gertatzen diren istripuen 130 gazteriak eragiten ditu. Ez duzulako hainbeste pentsatzen, ez daukazulako hainbeste eskarmenturik, gidatzen. Momentu honetan daukagun bizitza azkarra eta ez dakite horrezagatik igual da gazteok pairatzen dugula hainbeste istripuak. Nire ustez ez dira bakarrik gazteak, dira jende guztia. Zenbaitetan esaten den hori, eske gazteak arduragabe batzuk dira. Ados zaude horrekin edo? Ez, nagusiak ere, nagusiak gehiena uste dute. Eta zuk, gidatzen duzunean WhatsApp erabiltzen duzu edo? Noiz benga bai, hori, semaforotan eta hori bai. Egia esateko bai. Eta zuk ez duzu uste hori arriskutsua izan daitekenik? Bai, arriskua da bai. Baina, bueno, beti gaude mobilan ez dakite, hori, beti liatuta mobilarekin eta hori, bai, arriskutsua da. Egia esan da ez dakit nola erabil dezakete haiek begira bidea, begira mobila, nik ezin dut. Bai, mobila albora, ez dut hartzen kotxean mobile eserta gau. Bai, egia da, mobilak arreta galarazi egiten dizula. Kotxan, WhatsAppa ailegatzen zaidanean, begiratzen dut. Konsiente zara horrek agian istripu bat eragin dezakela? Momentuan ez, gero bai. Oraindik ere gazteria, alkola eta bolantea uztar daitezke, badago jendea edan ondoren autoa hartzen duena. Jartzen dudatean edaten alkola eta hori, batzuk jartzen dira gidatzen eta hori ez da oso ona. Jende gaztea pentsatzen dugula eta zer erakartzen duen horrek, bai izune aldetik eta bai hori jendearen gara hori, egin dezakezun katastrofea, ez? Bai, badakit badagoela jendea hori, edaten duela eta esaten, ez da gertatzen ezer, oso motxa da bidea. Edaten bada, beti dago kuadrilako bat ez duela edate eta guzti hori, nik uste dut ezetz. Beraz, gaztezin nagusi izan distrakzioak albo batetara utzi ditzagun autoa hartzen dugun bakoitzean. Bilbotik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.